Oioak esan du. Entxegoetan ari ginala, halako baten, oilarraren ahotsa entzun zen. Lasaitu eta kontzentratu zaitezke. Nik zuzenduko dut eta zuek batera abestu behar duzue. Soinua moko bakar batetik aterako balitz bezala. Eta egia esan, oioei kostatu zitzaien, baina azkenean lortu zuten. Ea gaurkoan ere ondo ateratzen zaien. Oiategia. Oiarrak ere posik salto egin du idurkitik. Baina oiloak iesi joan dira mandoek beldurtuta. Inoiz ikusi dituzue mandoak karga eginda, astiro nola mugitzen diren. Batzuetan gainera lerro luzeak osatuz. Bai, mandoak normalean astiro ibiltzen dira. Baina gaur ez daramate kargarik. Eta kargarik gabe, azkarrako ibili eta entzuten dira.